Eta umen bizimodu ezelan guazan, zu olane bertan olgetak eta iten zendu ezak, edo beharren geha, eskolara joate ginen norra bera, aritzen nahi zan eskolia, oin ez da eskola, baina neskan nahat da mutilien nahi zin. Hortik urten, da olgeta batzuk egin, segun batzuk etza eta ruxetek gendun ezin laguntzen, ganan jatea egiten edo, askoaz bedarrak hartzen edo. Eta zelan olgetak egiten zirean zure ume denporan? Hemen ikizien olgetak oinik inestinak. Batien txapagaz Bulte Espainia edo Bulte Frantzia egin duen kamino batzuk egin duen zen, da arek etapak eta imintia, gero egin duen kromoak ez bai. Txapak zelan guazirean? Botilenak, iturriak ezatenak, botilenak, kristela imintia barruen korredo baten arbitzu imintia, trompak ez bai, intxur sasoien kizkin ezatetzen, imini txikitsuet eta arek ataten, zelan ataten? Intxur bat dimik egin duen, biladan intxur batzuk, derok txikitsuet. Da txikitsuet jota tres gero, aretanak behintzat izatzen. Horreri jokoari zelan esaten zen ziren? Kizkine esatek ez, txikitsuet kizkin izan da kizkine. Eta gero tiragomak, ez izan gure gaztean bat tiragomak. Da tiragomakaz, txori eta da? Txori entzat, ikuatan da tximbo gata gotu zen da. Gero txoria bietopetan. Txoria bietopeu zetako gero? Gero kune harrapetako. Harrapeu eta zer, jan edo... Janik ezien. Da gero, filgeroak eta guizkero, jaizuna sartun da zik egin zen. Bastante alegre bizi ginen hemen.